Inside Out proiektua ezagutuko dugu Maite Zigandaren eskutik, 6 elkartetik dator, aski ezaguna, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Oso ongi, posik. Bai, egun hauetan, oraindik bereziak izaten dira egun hauek. Bai, atzen olako ekimen polita, ez? Bai. Polita, eta ni esango nuke berezia, gehien bat, 6 elkarteko nerabentzako, eta Iturramako nerabentzako baita, ez? Azkenean, ebaluazioa egin dugunean, atera dena izan da, oso proiektu berezia izan dela guztiontzako, konturatu dira, aurre iritziak ez direla bakarrik besteenak, baita nerabeak aurre iritziak ditugula, 6 elkarteko nerabeak, Iturramako nerabeekin elkartu bat zirenean, horrela pixka bat, nolakoak izango dira, eta Iturramakoak suposatzen dut baita, horretan zaudela, eta gero ja elkartu zirenean, oso proiektu aberatsa eta ni esango nuke hori, Iruñako eta Iruñerriko eta Nafarroako biztanleak pasa dezatela Ziudadelatik ikustera, nik uste dut aberazten duelako, gure hiri txiki hori. Bai, arte garaikidea erretratuak direlako 80 gazteena jatorri ezberdinetakoak. Hori da, bai. Zitadelan zintzilikatutak. Hori da, proiektuaren amaiera edo, emaitza. Baina berez daramagu 2 hilabete honetan lanean, ez? Lehenengo pausua izan zen lagun ikustezin antzeko bat egin genuen, eta 6ko nerabeak eta Iturramako nerabeak argazki berezi bat atera behar zuten, esan ikusi behar bere argazkia. Orduan, gero, argazki hauek bidali dituzte posta korreo bitartez, 6ko lagun batek bidali dio Iturramako lagun bati, lagun ikustezina. Eta egin genuen egun batean, arratsalde batean, hor gero bakoitza batak besteari bere marrazkiak bidali, gutxi gorabehera nor zen eta bere ezaugarri berezienak, eta egun batean elkartu ginen Iturramako institutoan. Eta hor lagun ikustezinak elkar ezagutu zuten. Orduan, 6ko bat elkartzen zen Iturramako batekin, eta hor hasi zen, horrelako erlazio polita, zu nongoa zara, zenbat urte dituzu, zer duzu gustoko. Gehien bat nik uste dut zumurrumurruen aurkako ideia, doala proiektu hau. Orain oporrak datozela, segurazki esaten dugunean edo non gaudela, Iruñakoa gaudela, garela, baten batek esango digu, entzierroak eta dirudi, Iruñako guztiak entzierroak korritzen ditugula, eta egia esan ni adibidez ez dut korrikarik egiten entzierroan. Eta ni esango nuke immigrazioarekin hori gertatzen dela. Esaten dugunean malikoa dela, badirudi maliko guztiak berdinak direla, gauza berdinak egiten dituztela, eta da honekin batean hausnarketa egitea eta esatea begira, zenbat pertsona daude hemen argazki hauetan, zenbat nerabe, gainera nerabeak, hori baita gauza asko esaten digo, dauzkate 14-18 urte bitartekoak dira. Eta puskatzea, hemengoa edo hangoa izateagatik ez da izan behar, ez modu batekoa ez bestekoa, zozumurruak puskatzea eta begiratzea argazkia eta zenbat gauza, egon daiteke nerabe horien atzean. Egon nintzen nio ostiralean, nire familiarekin ikusten, eta galdetzen nio nire familiari, esaten nien, nor uste duzu dela, 6koa, nor etorri da, nor da etorkina, eta nor ez, eta batzutan, zaila egiten zen. Nik uste dut Nafarroan interkulturalitatea barneratuta daukagula, eta zaila egiten da batzutan jakitea, nor den nor. Ostiralean ipini egin zelako arte instalazio hau? Hori da, ostiralean jarri ipini genuen, aprobetxatu genuen baita nerabeekin itxasteko, beraiek egon ziren pizkatxo bat, zaila zen, erabili behar izan genuen igogailu bat, oso tamaina handikoak dira, 4 metro eta uste dut 6 metro altueraz, handiak dira. Eta gero, aprobetxatu genuen arratsaldea, Ziudadela oso polita dago, ez dakit ikusi duzu, baina lore espila beteta, gainera oso bereziak daude baita hango loreak, eta aprobetxatu genuen berriro solasaldi bat egiteko, jolasteko, berriro elkar disfrutatzeko,
Hau da, puskatzeko eta kontutan izateko, nerabe hauek, etorri berria diren nerabeak behar dutela, hemengoak ezagutu, hemengoak behar dutela ikusi ze aberatsa den horrelako nerabeak ezagutzea eta irekitzea, gure burua horrelako erlazioetara. Aipatu duzu lagun ikustezinak eta historio ikustezinak ere hor daude, ez? Bai, historio ikustezinak, batzutan igual horrelako proiektu baten barne denbora gutxi daukagula eta, igual denbora gehiegi ez dute izan, hitz egiteko bere gauza guztietaz, baina bai seiko nerabeak eta baita Iturramakoak esan dute ze gogo handiz geratu direla, gehiago nahi dutela, elkartu beraiekin eta jakin. Adibidez, elkartekoak nahi dute jakin nola, zertan ematen dute bere aisialdi denbora, edo, non elkartzen diren, zer egiten duten, eta Iturramakoak, nola etorri diren, kuriositatea, nerabetasunaren kuriositatea piztu da baita. Eta, proiektu hau, nik uste dut oso proiektu, egon da Palestinan, Mexikon, Roman, Nueva Yorken, oso proiektu mundiala, nazionarteko proiektua da, JR artista egindakoa, berez, JR-ri bidali genizkion argazkiak, Iturramako argazkilari irakasleen Argazkilaritza ikasgaian. Hori da, ikasgaian sartuta zegoen, orduan irakasleak egin dituzte oso argazki politak, eta berari eman genizkion argazkiak eta bera inprimitu zituen paper berezi horretan eta bueltatu zizkigun guri. Hori oso proiektu berezia da, berez, animatzen dut, baten batek jakin nahi badu gehiago ni buruz, sartzen alda bere webgunean eta ikusi, proiektu politak egin dituzten beste hirietan, hiri handietan. Sari bat irabazi zuen? Bai, TED Prize, hori da, bai, saria irabazi zuen. Azkenean, bere ideia da, imaginen artean, argazkien artean, jendeari gutxienez pentsatzeko eman, begira, hemen, bapatean, Roma erdian, argazki bat, gehien bat lan egiten du migratzaileekin, eta, zer etortzen zaizun burura, eta gaur egun gainera orain hauteskundak daudela, nik uste dut askotan erabiltzen dutela orain, aurten, bereziki, migratzaileena beldurrak sartzeko, eta nik uste dut aukera berezia daukagula hemen Iruñan gainera hiri txiki bat dela, puskatzeko ideia guzti horiek, hurbiltzeko adibidez elkartera, badaude beste elkarte pilo, migranteekin lan egiten dutenak, eta ezagutzeko, beren historiak eta beren errealitateak. Bai, esan dugu hasieran aski ezaguna kolaboratzailea zarelako eta beti ze nolako ekintzak egiten diren sei elkartetik horren berri ematen diguzu, baina agian badago horretxean norbait lehendabiziko aldiz piztu egin duena Salva Telebista, zer da sei elkartean egiten duzuena? Sei elkartean 12-17 urte bitarten dauden nerabei harrera ematen diegu, 18 hilabete baino gutxiago Iruñan eramaten dute, gehiengoak bere ama aita orain dela 10-15 urte etorri zen hona bizitzera, beran geratu zen, bai Hondurasen, Bolivian, Ekuadorren, Hego Amerika osotik, bai Afrikan, edo baita Asiako herrialde batzutan, han utzi zuten nini bat, eta orain 10-15 urte ondoren ekartzen du bere nerabea, ja ez da txikitxo bat. Orduan, batean, da oso aldaketa, nik esango nuke larria. Nini bat utzi, nerabe bat ekarri, nerabearentzako bera ez da ama, bera ez da aita oraindik, bere ama bere aita zen normalean bere amatxia. Eta, sei elkartea egiten duena da, lehenengo gauza, harrera eman. Nik orain nire burua jartzen dut Alemanian, bakarrik amatxo batekin, ez ezagun den amatxo batekin, eta mundu guztia arraro hitz egiten du adibidez, edo arraro erlazionatzen da, ez dute igual bi musu ematen, dira, eta nirik, segurazki kostatuko zait, eta orain pentsaian nerabea izatea, justo sabera zure identitatea sortzen, batean mozten dute zure identitate, zure familia, zure lagunak, dena utzi behar, zure baita lurra, saboreak, paisaia, orain etortzen direla oporrak, jendea, justo oporretan dagoela pentsatzea, nola aldatzen den baita paisaia, eta hori nola zer eragiten du, gure gorputzean edo, guzti hori batean aldatzen da, eta berriro hasi behar dute bizitza berria.
Orduan, sei elkartea da, harrera ematen dien elkartea, esan dudan bezala, harrera baina zaren bezala, bai, onartzen zaitugu, zure zailtasunekin, zure baliabideekin, lagun berriak egiteko lekua baita, bai da, eta gainera nola dena konpartitzen dute dolua, bai, migrazio dolua, modu batez edo bestez kentzen duzu, ez, dolu pixka bat. Ikusten duzu bestea berdin dagola, eta gainera orain dela 5 urte etorri zena, bolondrez dagola, ez, laguntzaile, eta ikusten duzu ze ongi dagoen eta pasatzen dela, hori laguntzen, lagungarria da, ez. Harrera emateaz aparte, baita parte izatea, ez? Gizarte honetako parte sentitzea, hori da gure beste helburua. Oso garrantzitsua da laguntaldean nik sentitzea laguntaldeko parte naizela edo zein lekuko parte naizela, ez? Zergatik, hori egiten duelakoz ni gero parte hartzea. Nerabe hauek, orain adibidez, kurtsoa bukatzen ari dela, saiatzen ari gara orain beraiek erabakitzea zer duten gustoko, ez? Adibidez, antzerkia gustoko badute, sei elkartea utzi beharko dute eta animatzen dugu parte hartzera, hemen dago antzerki talde bat, edo zailagoa egiten da parte hartzea adibidez kirolaren inguruan, batzutan daukan kostea oso altua da, ez? Hori baita landu dugu Iturramako ikasleekin, bai. Baina hori gauza da integratzea komunitate berrian. Eta nola egiten dugu? Badaukagu teknikariak egiten dutela berriro familia elkartzea eta daukaten haserre guztiak hor botatzea, ez? Eta berriro familia sentitzea, bai? Oso garrantzitsua da amatxo da aitatxo ematen dizun segurtasuna eta, bai? Eta baita bolondresak daude. Bolondresak dira sei elkartean motorra, orain egongo dira 70 bolondrez, gutxi gora bera, eta beren helburua da baita harrera eman, baina nik uste dut, esaten dut, nerabeak esaten dutena da, beraiek direla beren familia, beren txiki handi familia, ez? Hau da, ni badaukat nire familia eta nire izeba osabak egongo dira, ni azterketa badokadanean, jartzen energiak niretzako, ez? Orduan, bolondrezak egiten dute lan hori, ez? Ni astero egongo naiz hemen eta galdetuko dizu, zer moduz, ikusiko duzu nik nagola zurekin, ez? Hori da bolondrezaren. Nahi duguna da, gizartea, ez? Azkenean gizarteak hartzea, bereganatzea lan hau, ikusten dugunean gure auzoan edo herrietan nerabe bat etorri dela eta hori etorkina eta dolua pasatzen ari duela, harrera ematea eta sentitzea parte dela, parte garrantzitsua, ez? Eta hori da sei elkartea, horrela, labur bilduz. Bai, asko da, eh? Bai. Izan ere itxaron zerrendak dituzue. Bai. Kontatu dizuet igual gehiengoak, erreagrupazio prozesuan daudela, badaude orain etortzen ari dira, handitzen, igotzen ari da asko, etorkinen, sei elkartera etortzen ari direnak, kopurua handitzen ari da, bai. Eta adibidez, nabaritu dugu handitu dela, Nicaragua orain oso momentu latza pasatzen ari du, eta familia osoa, erabaki du, etortzea, migratzea ona Iruñerrira edo. Kasu honetan, aita ama etortzen dira, seme-alabekin, denak elkarrekin, baina gertatzen da, ama igualan irakasle zen, oso gizarte maila ona zuen, eta ona etortzerakoan bere oso zaila dauka irakasle izatea hemen, eta azten da doluan, bai? Zergatik, denak nahi duguna da lan egin, gure seme-alabei etxe bizitza eman, eskaini, eta doluan sartzen dira, nerabeak doluan sartzen dira, eta horiekin ere lan egiten dugu. Eta momentu honetan asko Marruekosetik bakarrik etortzen diren nerabe asko kopurua handitu da, eta haiei ere harrera berezia ematen ari diegu. Karo, hauek behar dutena da, Nafarroko gobernua tutoretza hartu du, eta hor badaukate etxe bizitza, eta badaukate gauza basikoak,
sei elkartea egiten duena da komunitatean integratzea, ez beraiek bakarrik egotea eta getoak sartzea, baizik eta erlazionatzea beste nerabeekin eta hori parte hartzea mendiko taldeetan, edo antzerki taldeetan, edo futbol taldeetan, eta joaten dira hori, bere taldeak egiten, segun eta zeinek diren bere gustuak, eta baita erdera ikasten. Egia da sei elkartean, astean zehar, biltzen garela gela txikietan, talde txikietan, eta hor baita erderaz ikasi aparte, badaude nerabe asko erdera ez dutenak kontrolatzen, baita laguntzen diegu bere ikasketekin. Azkenean, nerabentzako ikasketak daukan garrantzia, ez dauka beste, familia, baina behar dute laguntza, hori, ritmoa hartzeko eta normaltasunez, beren helburuak lortzeko. Eta ekimen horien artean Inside Out da. Inside Out, bai. Iturramako irakasle seiko teknikalika batekin elkarra ezagutzen zuten eta elkarlanean hasi ziren, eta Inside Out oso proiektu berezia zen sei elkarterentzako, zergatik azkenean nerabea hauek etorri berriak diren nerabeak gure hiri honetara, batean ikusten dituzte bere imaginak hor hirian, hain leku berezian, eta parte izatearena, helburu hori, batean, pasatzen dira hortin, eta bere amatxoak, aitatxoak edo lagunak pasatzen dira begira, eta parte dira. Nik uste dut hori errazten duela, ezin dugu, benetan, ze garrantzitsua den parte sentitzea, eta nik uste dut horretan ardura daukagula, hemengoak, betikoak, garenok, ardura handia daukagula horrekin. Eta azkenean hiriak leku bat eskaini diela beraiei, Iruñak udala hor dago, ez? Bai. Iruñeko udala oso proiektu berritzailea da, aurkeztu genionean Iruñeko udalari proiektua, oso proiektu interesgarria zelakoan hartu zuen, eta erraztasunak, eta baliabideak jarri ditu gure esku, eta orain, nik uste dut Iruña harrerako hiria aterako dela, hor munduan nunbait, JR segurazki emango du aurrera, publikatuko duela, bere lana, elkarlana, gurekiko, eta oso lan berezia izan da. Nik uste dut baita Iruñeko udalarekin, Iruñeko udalak lanean dago honetan, adibidez Urrumurruen horretan lan polita egiten ari du, eta honekin berdin, nik uste dut dela baita, hori. Lan guzti honen, imagina, hor egotea, ginda, pastelaren ginda. Eta nerabeak izatea oso garrantzitsua esan duzun moduan, azkenean bere adinekoa den jendearekin erlazionatzeko, eta baita Iturramako institutoari dagokionez, hor hezkuntzan sartzea ezinbestekoa da ere aurre iritzi horiekin bukatzeko, ez? Bai. Gainera Iturramako institutoa aste honetan dauka elkartasunaren astea, eta gauza, gonbidatu dituzte elkarte desberdinak, hitz egiteko, realitate desberdinaz. Nik uste, ni egon naiz nerabe hauekin, oso nerabe interesgarriak dira, gainera gogoekin, mundua aldatzeko gogoekin, badakizu nola den nerabetasuna, jango dut mundua, gero mundua batzutan jaten dizu, eta zurrumurruen honetan, ez bazara, nik uste dut galdera, ni lagunekin nagonean, esaten dute, 180 ez duela lanik egiten eta bizitzen dela gizarte daukan diru laguntzaz, ez? Eta, nik uste dut nerabek oso ongi erakusten digutela kezkan jartzen guzti hori, ez? Kezkan jarri eta horrelako zerbait esaten digutenean, nik uste dut bota behar dugula galdera, baina nondik atera duzu informazio hori, ez? Osea, dudan jarri, nondik atera duzu, esan dit nire, eta ja, azten da ja kezka handitzen, baina eta bera nondik atera du, baina ze informe, nondik atera dira datuak, ez? Hori da, entzierroan bezala, ez? Osea, puskatzea batzutan egiten ditugula generalizazioak eta ez daukate inungo
Orduan, hori, Iturramako nerabeak oso polita izan da proiektua institutoan, niri asko gustatu zait, sartu dutelako, beren materietan, ematen dute argazkilaritza, baina argazkilaritza materakoan sartzen dute horrelako ideia sozialak edo errealitatea, ez? Eta hori, azkenean, horretaz zer ateratzen da, gaur egungo nerabe horiek prestatutak daude, jakiteko zer realitatea dagoen eta aurre egiteko errealitateari, ez? Maiatzaren 19 arte ikusi ahalko dugu. Bai, atzo, egun hauetan, eguraldia, aguantatzen duen, bat horrela, eraman du, bagenekien gertatzen zela. Egia da, proiektu hau dela kaleko proiektu bat, jarri bat zen kalean, esen barruan egoteko ez da aguantatzeko, da hirian egoteko, eta bagenekien hori zela arriskua, ez? Baina, orain geratzen bada hor utxik, pentsa hor zu egon zaitezkela, ez? Bakoitza bere buruari esan hor ni egon naiteke, ni ere parte naiz, ez? Eta nik zer egiten dut, nire gizartean dauden pertsona desberdinak, beren errealitate desberdinekin, harrera emateko eta laguntzeko, ez? Horrela hartuko dugu. Hausnarketa bultzatzeko. Bai. Mil esker beti bezala, Maite. Eskerrik asko, oso gustora, ona etortzeagatik. Nik uste dut horrelako, denbora ematea gure kontatzeko, nolakoak diren nerabe hauek familiak, baita lan asko egiten dutela familiak, denbora pasatzen dute, formatzen dira, denbora ematea gauza hauetaz hitz egiteko eta hausnarketa botatzeko, eskertzen da beti. Eta egindako lana eta azkenean errealitatea dela, nahiz eta ez hitz egin hor dago. Baina hitz egin behar da, ikusarazi eta hor dago erakusketa hori. Hori da, gonbidatzen dut mundu guztia pasatzera eta gutxienez, hausnarketa egiteko etorkinei buruz eta nerabei buruz baita, nola ez? Zitadelan. Zitadelan, hori da, eta printzipioz maiatzaren 17 arte. 17 edo 19? Hortik, badago kontzertu bat, uste dute 19an, 17-18an, baina lehenago joaten bagara hobe, bada espada, orain, apiria maiatza egun hauetan, hori asko egin behar du, gainera behar dugu, orduan, bada espada, lehenago pasatu eta horrela. Ederki, joango gara ikustera. Oso ongi. Hurrengora arte. Eskerrik asko, agur.